Ongi etorri, gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 6. denboraldiko 19. atalera, danera 155. atala izango zen, 155 atal egin ditugu, edo 154 ikusiko dugu. Eta astero Gamerauntziaren Twitch kanalean, astelenetan, bosterduetan batzenga zuzenian emititzeko eta grabatzeko. Horren ostean, naiz irratean, aste artero entzuteko aukera izaten dozue, gaueko 12 aurrera FM-ean, eta nola ez, ohiko plataforma guztietan igotzen ditugu saioak, eta horren zun, edo ikusteko aukerak izango dituzue, iVoox, Pertu, eta bestelakotan. Gamerauntzia Euskal Bideojoko zaleen komunitatea gara, eta gamerauntzia.eus webgunean aurkituko dozu elkarteari buruzko informazio guztia, eta baita bertan parte hartzeko taldeak. Ni Damian Madina baitia naiz, eta nerekin dare Aritz, Odriozola eta Lander Unzu eta hau pasuek. Haupa, txaldean. Bai, hartzaldean barriro, bai. Bai, uste dut, sartu gara, genden, ja, hitz egiten, ez? Txarla, sola salditxo bat eukitzen, eta esan du, hasiko ga, eta ja, zuzenian, ez? Komentatu ja baldin badea. Gainera, gaur hitz egingo ditugun gaiei buruz genbizen, así que ezin hobeto. Bai. Ba, nire ustez, ez dakit, komentatzeko zerbait daukazue, igual Lander, hasiera... Justo entzun abil irakurtzen, bai, oindala, zebez, 40 minutzu, ja sormurruk egon izan dira aurretik, baina marathon, dala Bungie, ez? Extraction Shooter barrize, PlayStationeraz batera garatzen da bizena, PS5-erako da PC-erako. Ba, justo untxe, iragarri dabe, martxoan bostien esteneko dala. Berez martxorako iragarritze egon zan, sormurruk egon ziren bosterako izango zela. Baina, bueno, hor dekogu, eta antzadanez, $40 jartzen duzta, €8 zenbat izango dan, baina $40 esterneko da PC-erako bintxet. Orduen ia zelan datorren, probedabenak, hainbat beta da hainbat probaldi egon dire, da dinoi ez dagoela horren txarto, danoko gara proiekt bilurregazia zelan datorren, da diona gaitxik ez da horren txarto, baina, zebazten dan, zeukidabe nahiko garapen luzie, arasutxu nahiko, zebazten dan honagaz. Extraction Shooter esaten dugunean, Lander, beti Tarkov etortze jako burura, ez? Honi aurre egitera etorriko zan? Osa, kompetentzia izango zan? Nik uste hori dala purretasmoa, beste rollo bat deko igual bebai, baina oinarrizek antzekoak dizela esango neke. Ez dut askorik ikusi bez, baina... Tarkov baino gehiago zan nuke, Tarkov oso hardcore simulazio zea danez, igual Ark Riders batei oso potente da ona azken. Justo horren inguru minazien agurtzen, da horti behal den duitzen dela, Ark Riders nahiko harine laite dala zentsu horretan, ez? Donok jolasteko modukoa, bakarka jokatu gura dasun zure ritmora, inungo presiñori parik beho sondo dago lantzadan, ez? Eta marathon kontrara, Tarkovera igual gehiago urbilduko sala, ziurrenik. Ez da izango igual horren jarkorra, baina beste puntu txubet badekola. Hori segunez, momentua eta gogua, bata da bestea. Ondo da hori, bai. Konpondu zute marazonekoa, porque hor akusazio bat, eta gainera ustetegia zala, kopiatu ziotela estilo artistiko artista batei permisorik eskatu gabe, inkluso asetak laportu zizkio holtela, hori da. Bai, uste konpondu zola berez, baina horra agertze ziren, ez? Hori, baleabidiek, logo batzuk, justo artista horrek erabiltzen bazenak, eta bar, baina, bai, apurbete kolenjakila, edo betxeta artistaren bateri kolenjakola, da uste dut konpondu biela oso kerspana bien. Vale. Bueno, dago, maratonen zain zendetenok, martxuaren bostian, eta gero plataformak, ez da komentau dituzun? Bai, PlayStation bosterako eta PC-erako izango da. Bueno. Zeberez, oin Bungie PlayStation adales, hor geratzen dire bizek, ez? Vale. Hor crossplayero gongo dan? Esango neke baietz. Solako joku batian, igual komeni da. Oso ondo, nik uste dut ja kareta eta albisteekin azteko moduan gerela. Hoi da, kareta. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, gaurko lehen albistea basekigun gauza bat zan, ikusten zan, etorriko zala, baina
azkenean New World Aeternum jokuak, MMORPG-ak, bertan bera utziko da Amazon Gamesek, eta orduan ja, ikusten ziren, seinale batzuk egon ziren, ontsa komentatuko dugun bezala, eta baia egileek esan dabe itxingo da dela. Bi pauso nagusi iragarri ditue jokoari agurra emateko, eta bat izango zen, ja, saltoki digitaletatik ezabatzia guztiz, New World ezin daiteke ja erosi, eta beste izango zen itxiera data bat finkatzea. Kasu honetan, 2027ko urtarrilaren 31 izango zen data hori, mendik urte betera, praktikamente, eta egun horretan zerbitzari ofizialak guztiz itxiko ditue. Jokatzia ezinezkoa izango dalarik. Bueno, albisteak ez da inore sustean harrapatu, ze oindala 3 hilabete espantsioak eduki gehigarriak, eta gaurkotzia bertan bera lagatzeko erabakisa hartu zeben Amazonekoek. Eta gisa esan, ni bestakit oso ondo zein geratuko dan, zen neri be lagun batek jolasten zebanak igual esan sostan. Ja, hemen espantsioak geratu ditue, gehigarriak eguneratzeak, orduan nila beste zerbaiten bilaziko naiz, eta bitxartean Guild Wars 2 jolasten hasi izan dela oso joku zar bat, baina ja, ez dakizu joku, karo, zuk espadozu ikusten egiten dozun lana, ez, joku honetan, azkenean MMOak badauke lan bat, ez, pertsonaiari garatu eta aventura hori guztia bizi, eta egiten dozun lanak ez badutze emango etekin, eta ja daukazu data bat edo mugarri bat, ez, hola itxiera data bat, ziurrenik egun horretan bertan motivazioa galduko dozu. Pentsatzen dut oraindik gongo dela jendia, nahiko da bena gauzak ondo itxi, ero komunitate horrekin beste norbaitera mugitu eta denbora pixka biharko da bela, eta bueno, orduan, urtebeteko data fetxa hori, ero tarte hori ondo egon leike, baina ja garbi dagona da, MMO batean, nire ustez esaten badozu, ja bukatu da, bertan bera geratzen dela. Bai, eta zutin esun edamean, lagunek eta moduen beste asko gehin bien, ez? Ja, eguneratziek alboratzeko erabaki sartu bien momentuen, jokalari zen kopuruek, ez, zifra horrek bera inban, eta hori, ez da, asko argi uki bien. Hau, desagartu da, itxingo dabe, orduan sartako jarretxeko dugu berton. Hori da. Nahi dut zen merkatuat oso zaila, bueno, merkatu asko dira, zaila, baina MMORPG-ena, ze azken finean beti dago World of Warcraft, dala izarra, pero indartzu daudenak baita ere Final Fantasy, The Elder Scrolls, igual, maia bajuago Black Desert bat bezalakoa. Karo, ezerezetik atera eta nahi izatea markatoren kota bat ematea, eta gaina segurazki Amazonek bastante diru gastatuko zuen New World honetan. Oso zaila da, eta ero gaina zerbitzumoko joko hauek, non zerbitzarien kostua imaginatzet ez dela bat ere txikia izango, hori hilero ordaindu beharren gastu bat da. Hortaz. Zerbitzariak erenak izango die, baina, karo, ez da baliabide mugagabe bat. Aldi berian, hori, zuk esan dozuna guzti zadoz, daukan balioaren diru guztiakin, alatabe, dara sartutabe ezingo dozu izan World of Warcraften parekoa momentu honetan bentsat. Eroso zaila bentsatzejat. Proposatu jako zinuke nitxoko zerbait oso desberdina, eta nitxo horre balio egin beharko lotzuke zure jokalari kopurua ero oinarri bezala. Eta gero igual denborarekin sartzen baldin baza, eta bestetan zerbait gertatzen baldin bada, agian, baina niretza da, merkatu oso gorri bat, oso saturatuta dagoena momentu honetan, eta Warcraftek ez dabela askatu, eta daren beste proposamen guztiak asko kopatzen dabena, ez? Orduan, oso zaila pentsatzen jat. Bai, eta ganera New World izin da IP edo frankizi guztiz barri bet, ez dago, ez? Warcraften moduen, edo The Elder Scrolls, edo Star Warsena dauzenak, erastunen jaunanak, barriz dauz, horrek pilo bat dauz, ja frankizi ezagunetan oinarritute. Igual aldentzen dana Guild Wars da, epatu duzune damian. Bigarrenak ondino jokalari pila dekoz, untxen lehenengoan remake, remaster moduko bat dekaleratu dabe, eta usteot begirada nahiko erakarri da bezala. Hortik lanpo, klaro, ja merkatu da horren saturatu da, ganera, IP barri bedeko zu, batzutzeko erakargarri zingo dela, baina nik uste dut oroko horrien kontrakoa paseko dela, ez padan zuritzat ezagune, uaztezuke horren beste gogo sartzeko. Eta ganera, ez hori bakarrik, zerbitzu erako joku izen da, azkenein bermatu enbiar duzu, eguneratzen jarretxuko duzule, barrezten jarretxuko duzule, eta askok segurunik itxaronengo dabe horren ari ez, guztiz barri beti izen da, ja, denpori deko lan New Worldek, baina
azkenean izan geratzen zara ikusteko. Honek Amazonek betengo deu, agindu dabena, eguneratze askouko duz, hainbat urtez mantentzen jarraitzuko dabe, eta orduen merezi du dozte barruen sartziek, edo argi eta garbi itxingo dabe, alborotingo dabe urte batxutara, eta orduen sartuko, eta azkenean duela pasteana, ez? Orduen hor borroka luze bat da, estreinaldiz egaz ezin dozu ezer markatu, horren kontrara, enbierzu epe luzerako lana, eta jenti oso pozik mantendu behar duzu, beste danatara espasetako. Hori da. Bai. Oso zaila. Bueno, kasu honetan, New World zuek esan duzuen bezala, ez datore aurreko, frankizia batetik, New World 2021 garren urtean estreinatu zen, oso arrakastatxoa izan zen, bere garaian, jende pilo bat hasi zen jolasten, baina, hasiera batetik oztopo eta arazo asko eukizitxoen bideojokoa izan zen, eta, bueno, hori komentatzeko esate zinuan jokalari kopuruak jeitxin da bela, bere momentuan, hasieran, 900.000 jokalari aldibereko gainditu zituen. Odan, pentsatu, 1.000.000 pertsona batera jolasten, egon ziren momentu batean, baina arazo askokin ibili izan. Eta gero, 2024an, New World Aeternum, azpititulo honekin, eraberritu zeben proposamena, eta bueno, ikusten zaretenak, ikusi duzuen trailer hori ustot, Aeternum honena dala, Kasu honetan, hainbat berritasunekin sartu zen, eta PS5 eta Xbox Series bertsioetan kaleratu izan zen. Eta, gero aipamen txiki bat, ez dakite askoz gehiago daukogun komentatzeko honi buruz, baina aipamen txiki bezala, azken hilabeteotan, Amazonen estudiotan, bideojokoen estudiotan kaleratziak egon diela, eta tartean, eta honen eripena handia moten doz pertsonalki, naiz eta igual ez neban eukiko denborarik jolasteko, baina bentsate bideotan eta ikusi ditugun paisaiak eta hiriak eta hori oso espektakular zen, Eraztunen Jaunaren MMORPG berria, bertan berak gelditzen dela erabaki omen dabe. Eta neberi, etzate, penagarria. Alde batetik, ezatezun bezala, pena bada, azken finean, Eraztunen Jauna batipa zaleak zareten ontzat, pena hori da, ez eta gero igual, ez daukazu hainbeste denbora ibiltzeko, baina aukera hori egotea ondo da. Garo, MMORPG batein baezu, New World izan dena, eta Amazonen bastanteko apostu indartsu izan zana, eta gaizki atera bat zaizu, bigarren bat ateratzeakin bi aldiz pentsatzen dezu, eta ulertzen dut tiroak hortik jungo zidala. Bai. Eta baina esaten dutzuet, eta hau, fana danez, nitxoko joku moduan nirtetzen baldin balitz, karo, hortarako seguramente diru gutxiago inbertitzen nahiko zinuke, eta orduan jokuaren ikusgarritasunak bajuago izango zen. Baina, bueno, Eraztunen Jauna berez daukan jende kopuru guztiakin, eta imaginatzea, hor daukan lore haina beratzarekin egiten dozun mundu batian jokatzeko aukera, eta Eraztunen Jaunaren MMO sarrak zenbatute eukiko ditu. 20 gora, nik uste dut. Purtsu egitxia igual, baina bai. Purtsu gutxia, daukogulako 21 urtekin, 22 urtekin World of Warcraft, baina alatabe oso sarkituta dago, eta nahiko gaizki sartu dela esango neuke. Eta ikustiak gaur egungo, itxura espektakular horrekin, eta hor jolasteko aukera, eta batez ere ondo planteatuta jokua eta mekanika, igual arrakazta eukiko zeba, karo, egia da, niretzat diruen bertitzeko joku mota ez dala. Hori gehiago da, fanak, saleak nahiko zeben joku bat. Baina, karo, zuk esan dozun aritz. Irten jau bat oso gaizki itxi behar izan dugu, zetan gabiz beste bat egiten, ez? Nik uste inteligenteago izango zala, aziratik esfortzua, New Worlderako pertsona esfortzua, noiz esfortzu ekonomikoa zentratu bazuten Eraztunen Jaunaren MMORPG-an. Zazken finean esan ditugunak, alde batetik daukau WoW historikoa da, eta bere lore propioa dauka, Warcraft lorea dauka, beraz horrek asko erakartzen du. Final Fantasy izan dugu, lore importantea, beste izan dugu The Elder Scrolls, lore importantea, eta, Guild Wars igual bai desberdina ala, baina asko laguntzen dizu background on bat izatean. Eta nik uste Eraztunen Jaunak hori ematen dizula. Background importantea dago, pelikula daude, liburua daude, beste hainbat bideojoku daude, da existitzen dan zerbait da. Hortaz,
hori baliatzea nik uste inteligenteago izango zela, de zerotik, New World bezalako, alako mundu berria, piratan, itxura pixkat, olako zerbait ateratzea baino. Baina, bueno. Baina, hor, Guild Warsen abe, bere azalpentsu eukileike, ze Guild Wars oso zarra da baita. Eta orduan nitxo, zeuan saturauta merkatu hor. Lelengua 2005an etara zeben. Pentsatu urte bete berando World of Warcraft baino, horretzan MMO moderno hau estilatzen. Eta orduan Guild Warsen ja lortzen da jendiak, ingero Guild Wars biarekin, beste modu batera jokatzen dago, ez? 2021an etaratzia zuk esan duzun bezala, MMO bat zerotik, hemen agertzen da lore hori, nik arrazoia ematen dutzut. Osea, ez da egon, arrakasta handia euki dauen kasurik. Eta momentuz. Antzerakoa besteat egon zan korearra, ez? Honen dela ez asko ark izena zuen igual. Olako zerbait. Eta baita ere guztet kriston kolpe hartu zula. Osea, aziran, bai, 4 streamer eta 4 bost zeak probatu zuten, baina ja praktikamente desartu dala. Ez que nire ustez Black Desertek bere garaian eukizeban arrakasta izan zen estetikoki eta bisualki aurreratua hori alako eta... Eta pertsona editoriakin eta... Bai, baina hori, olako, eta gero Korean bere garaian ez, peta bain zabalako, baina nik uste hori estetikoki asko jotzen zabala. Eta begira, eta orduan apurtu zaban pixka Warcraften itxura, kartun horretatik joate zan pixka serioa gora, eta ez dakit, azkenean zehozetan desberdin duen biasa. Zetaratzen baldozu, beste joku bat iguala oso antzekua, eta gainera hori ez daukana jendiaren atxikimendu hori, imposible. Bai, eta komentu dugune, Guild Wars 2 adibidez, ikusioten agatziko, pasan urte bukaeran, jaso eban azkenengo espantzino handize. Osa, bitxu zezarra dan, eta ondino topera mantetxe jarraitzen dabe, hori oso garrantzitsu alako joku mota baten. Bai. Amazoni erten dio bideojokoen inguruan apusturik ondo? Ze Amazon Luna jarrizun laino bidezko joko gura gezkiatera zaio, New World zen urrengo apustu handian ikuste gezkiatera zaio. Bueno, Luna kondino jarratzen dugu, ez? Bueno, hilda dago. Ez, baina adibidez, Fire TV eta olako mobidatan erabiltzeko, nik ez dakit datuak, Nik ikusten dutena Fire TV eta badaukala bere zentzua, bai, ez? Azkenean konsola bat, ez ordenagailu bat, ez daukan pertsona batek eta streaming bidez, niko txukun dabil. Nik proban bat ineban, uste Fortnitean sartu nitzala, hori, baina probatzeko nola zebilen, ez? Azkenean exigitzen dago abiadura bat, input laja eta olako gauzak, eta Fire TV bera erabilita, katxagitua, ondo dabilen zerbitzua da. Orduan, bueno, ez dakit, eukiko dau bere publikoa, ez? Baina bai, ez dut uste gamerren artean estilatzen den gauza danik. Esatet arrakasta izateko, bere publikoa izango du Lunak oraindik, bai? Bai. Baina arrakasta izateko, nik uste bi apustu hau eziala Amazon importanteak, bat Luna eta erabestea New World. Eta New World, bueno, azken finean, oraindik zitun bere milaka jokalari New Worldek, baina, claro, horako jokua mantentzeko jende asko berdezu. Eta horiz bazu lortzen, agian hobeto da beste zerbait egiten saiatzea. Baita ere, Amazonek dauka dirua nahi duen guztia egiteko. Así que, esta enpresa kiebrara jungo dana honeatik. Egia da, Ander izan du bezala pena da kaleratzeak egotea, langileenak, eta hor daude. Baina, bueno. Baina nire ustez orokorrean, gauza konkretu batzuk izan ezik, nahiko kale egiten da biztela bai jokuen aldetik eta baita telesaien aldetik. Eta diru asko sartzen. Orduan, ez daketa. Ikusi behar. Google bezala, dirua pekatu bezala dauka eta malgastatu ez daken nahi den guztia, zerbait ondo ateratzen zain arte. Oso ondo. Nahi baldin baduzuen, nik gehiago ez daukat honi buruz. Ez dakite nahi duzuen urrengo albistera pasatzea. Edarto, ondero ditzen badetxe urrengo eragoaz, niritzako bastante politxago da, askoz politxago da. Eta egiz izan, esango neke urteko betxe bideojokuri lotuta, olako ekimen
handizen artien politzina izaten dela, ze Awesome Games Done Quick, 2026 ikusi izen dugu egunotan, horre urtarrieko lehenengo egunetan ospatu izen da, eta antolatzaileek bertan emoten izen doaintzekin bildutako dirue zehaztu dabe. 2,07 milioi eurotako donazioa eskaini dabe, speedrun saioen artien, betiko lez, Prevent Cancer Foundation fundazioagaz adostutako elkarlanan bitxartez. Hautatutako bideojokuri buruzko, azalpen sakonak eskainitze, sekulako lorpenak eginle, bukatu dabe, astebete irandabeen aurtengo edizio handize, eta antolatzaileek zehazten dabena gaitzik, 150 bat bideojoko gainditurea guztire, bakotxien euren erronkakaz, edo proposamen desberdinei aurre eginle. Bestiak beste, Hollow Knight Silson, Final Fantasy Tacticsen remasterra, Castlevania Dawn of War bezalako klasikoak, The Legend of Zelda Majora's Mask begizek ez talitze, hainbat geuse ikusi dugu, hainbat erronka desberdin, adibidez, jarraitxute Super Mario 64 buelte da, klasiko bat dela alako speedrun ekintza eta saioatan, ingo honetan, beste buelta temondotxie, 70 jokalari batu dire, bakoitzak izar bat lortzerakoan, urrengoari mandoa paseta, olako gauzatxuek etxen izan dabez, eta egiz izan, epatzen dugunez, bideojokuek guzteko egizien etxat, edo bentseto olako saioak ikusteko gogoko daben antzat oso politzizeten da, Awesome Games Done Quick hau, egiz izan oso giro politxe egoten da, nioten moduen azalpenak emoten dabez, erronkari buruz, speedrun erronka horreri buruz, jokuen garapenari buruz, igual, zetasunek edo, alako pasadizo batzuk kontetako aukeri egoten dabe nahiko politxe izaten da orokorrien. Eta aparte, epatu dugune, 16 urteko ibilbide luzi edekia, olako ekimenakaz. Urtazik erako egize da, ekitali nagusi izaten dela, untxe ospatu da bena. Baina bestelako saioak eta proposamenak be antolatzen dabez, adibidez, uda aldera Summer Games Done Quick etzen dabe, beste saio edo ekintza handizetako dela. Eta nabarmentzen dabenez, 16 urteko ibilbide honetan, karitatera zuzendutako $59 milioi bildu dabez. Orduen, badino gune, jentiek dirue eskaintzeko aukeri edeko, euren speedrun saio gogoko horretan, azkenien parte hartzen daben jenti ezagun izaten dabe eduki sortzaileek dire, edo euren kabuz markak hausten ibiltzen den jentie, orduen, badinotxutena, nahiko gido politzien erakargarri zen, eta ganera olako jente ospatzu egaz, diru nahikotxu biltzie lortzen dabe, bukatzen dabe nien. Osake, euren webgunea sartu nezkero, edo euren YouTubeko konture, bertan deko zuez speedrun saio guztizek. Bueno, Lander, hori zure sartzen baldin bazate albistean, Gamer Hauntziko albistean, Awesome Games Done Quicken albiste egin da bena Landerrek, ja bertan daukezue esteka, eta nahi badazue bideo pare bat eta orduan, jo biztazo bat, eta gero jaurti sartzezate estekara, eta begiratzen duzue egutegi guztia, eduki guztiakin, ze ordu pilo bateko edukia dare, eta zuen gustoko aukeratzeko aukera daukazue. Hori, azken nire 50 bideojoku dire, batzuk egiz da oso azkar gainitzen dizela, baina beste batzutan denbora luzez egoten dira, orduen, hainbat egunetako ekimen luzi izaten da. Baina merezi dugu, joku ez ezagune, bestatxuko oso ospetsuek, tanetari dau, eta ikusteko moduko izaten da. Eta gainera, kategoria diferenteak goten dira speedrunetan, ze bakizute speedrunak egon daitezke jolastu behar den eran pasatuta, beste batzutan glitchak aprobetxatuz, eta leitate diferente hautia, batzutan harrituta naitezea jolas bat zehazkar pasatu daiteken. Zuk ordu pila bat eman dituzu eta hogeita piko, 30 minututan amaitzen dute. Baina, nahiko kurioso izaten da, eta askotan oso entretenigarria izaten da. Eta importantea nana ez, nik uste divertigarria da, eta guretzat ikuslentzat da, baina nik uste xedea honena importanteana hori da, Landar esan dezuna 57 milioi batu izana izuarra irutze zait, baita ere oraingo 2 milioi hauek. Eta ero hori, bi egiten dira nagusia hauen gaunak aldera egiten dana, beste udakoa, eta aukera polita, beti speedrun hauek ikusteko, eta bat diru hori biltzeko, ez? Zantzari parik, eta baina etxo, nien oso, nien biltzen inoz speedrunak eitzen, gure komunitatein badau jenti esartute da bina mundu honetan, da kriston sekulako gaitasunek erakusten da bezena, nien gai honetarako. Baina ikuste dute, komenta dutena, betidanik ez, bizotzen dekoten joku horretako bat ikustia. Eta
batzutan trampak, bezatutan ez dire trampak, bakarrik pertsona horren abilezia etxi da. Ba, ikusti ez, lan gainitzuleik esan erronka desberdinek, ze trekimaio dauzen, ze truko, ze bide desberdin, ba hori dana ezagutzeko aukera politzen da. Berez behaldu zuzela ikusi ez, beste bideo batzuk, beste eduki sortzaile batzuk honen inguruen, baina hemen, klaro, daulez giro hori nun pertsona bat dabil pasetan, baina beratzien dekoz sofan eseritze, beste bi edo hiru komentetan, nabarmetzen gauzatxuek esaten, babitxo, hau, kasunetan, bidea hartu deu, ez, gisa komenilako harina hauitzeko, edo errezago da ez dakize gaitzik, horbe ikesteko aukera hori behemoten dutxu, orduen, danetarako aukeri edau berton, eta barriro oso politzia ikusteko, orduen, nire aldetik animetan zaitxuet. Eta gainera esan dozuna, ez? Esaten dut, trampak ez trampak, die gauza bereziak, gainera saiatzen die, ez? Urtero, hola zerbait desberdina sartzen da, joko askotan, eta esan dozuna, 70 pertsona jolasten, batea bastie, mandua pasatzen, beste bat, begiak itxita, beste bat, ba, igual esango dutzu, ba, ingo dute speedrun bat, baina erabilitza ez dakize glitch, eta, bueno, ba, orduan, bizkorragoa izango da, baina glitch hori erabili dozu, eta hori da, erronkaren baldintza, orduan eri... Eta glitchak askotan ez dira errezak egitea, sartzea. Eskatzen duten presizio mekaniko temporala oso handia da, glitch horiek egitea, eta... Baina, desde luego ere gauza batzuk, zuke ikustozula jendia pasatu dela 500 ordu ez dakize joku pasatzen, eta, osea, 100, ez? Igual ipintzen dela, kolortu dut ez dakize, eta igual 15 minutu, 30 minutu, eta venga, vale. Eta lortu beda dela gainera berdina, eta venga. A ber, lehenko Dark Soulsa, ia urtero ikusten dut, eta beti hartzen. Zenbat demorat pasatu nitun, eta beraiek daudelako, igual, ordu laurdenerako ja, anor London daude. Eta zuzetezu, bale. Ni, 15 minuturako orain dina bien, Burgo de los No Muertosen, sufritzen, eta... Gero beste proposamen berezi batzuk goten dire, bai, adibidez, ROM hackagaz, badauz, aurten ez dut ikusi holan zorakerian dirik, baina beste urte batzutan dire adibidez, The Legend of Zelda Link to the Past eta Super Metroid batzen da bezan ROM hack bat dau, nun. Segun zeatetik sartzen zaren beste jokuen agertzen da, igual Zelda sartzen zara ziga baten, eta Super Metroideko gune baten agertzen da, bai, karo. Objektuek lortzen zoazenak, bi jokuen artien banatute dauz, orduan igual Samus egaz lortzen duzu, Linketxako objektuet, ez dakizer. Eta horregaz ganera dauen lasterketa bat, beste ondela urte pare baten zan adibidez, ez? Bi pertsonan artien, randomizer honegaz, bi jokuen asteta, ba, lasterketa bat, eta holako gauzak nahiko guai egoten dire ikusteko. Bai, nik gogoratzen dut ikusten ebala, noizian behin, baina Landerrek esplika baktez esan, askotan topatzen ditzoa holako gauzak, eta esatenan, zetan dabiz, osea, ez dut ulertzen zetan dabizten. Bai. Hori da. Guai. Eta, komentatzen dozu batan bat zehazki, komentatu dituzuenaz gain, ero dakuzu gogo ikusteko gehiago? Gitxi ukiot ikusteko, denpora gitxi ukiot ikusteko, eta holan ez dozte batek eragarri bai, baina holan benetako arreti ez, deitxuz, batzutan, bari, aipatu dut esan zorakariz dauz. Oingoan, printzipio ez dut ikusi, gongo da batema seguru, zerrendi ikusitxe, baina bilatu inberkot. Arnik ere aurten dik bakarra ikusiet, Night Raidena, multiplayerra, ez dakit gomendatu edo neko ez da inrekorra edo espirrana oso aleatorioa da Night Raideko partida bat, baina bueno, begiak itxitakoana beste aurreko urteetako baten uste ikusi nula, igual etzan Zelda, igual beste jolasen bat zen, eta inkreiblea zen, porque pertsona bate jolas osoa begiak itxita pasatzen du, eta esatezu nola dazkin, azteko memoria muskular bat uki ordezu orduetakoa, eta bestelare, kontatzen soinuak entzute dituta bakin non daun soinuaren arabera, inkreibila irutu zitzen. Eta nik igual hori gomendatuko nuke zerbait harrigarrian abazute ikusi, abiadura zaratago, jolas oso bat begiak itxita pasatzea. Hori... Zein zan, gogorarazteko begiak itxita jolazte zebana? Oingo honetan, Majora's Mask izen da, Zeldana, baina eureko urtetan bebesteren baten da nitxetinen moduena. Vale. Oso ondo. Bai, bueno, orain urrengo albisteakin gatoz, ia astero daukagu euskera zatatzen duen jolas bat, eta bestelare jolas hau nik uste eta ipatuko genula, ze aurreko bi edizioak
Superbudenenak, Rally Edge izanatutako bertsio berria atera da. Aurreko bi edizioa Superbuden GP eta GP2, biak euskaraz zatozen itzulita, eta bueno, orain 3. edizio bat atera dute. Piskat, lasterketa zirkuitukoetatik aratago doana, eta titulua dion bezala rallyetan oinarritzen dena. Eta, piskat jolasare, nik aukera izan dut asteukara honetan ordu batzuk sartzeko bertara, eta piskat jolasa aldaitzen da, mantentzen du bista isometriko hori, lehenengo bi Superbudenek zeukatena, baina orain alako angulo batetik aterata izan da goitik orain kotxearen atzean kokatzen da kamera, eta grafikokinik esango nuke saltotxo txiki bat eman dula jolasak aurreko bi edizioi dagokionez. Ibilgailuei dagokionez, rallyetako leyenda daude, kategoria edo urte bastante datuetan, ez dakit gogoratzen da, izenak ez daude originalak, lizentzia kontuatik, naiz eta mod bat, artxiboa dauka jolasak, artxiboa modifikatzen mazu eta oso horreza da, Steameko diskusio puntura jote maztean antxe daude, artxibaten kopiarri-pegarra egiten dezu eta jakotxean izen originala dauzkatzu. Baina, azita Fiat 124, holako ralliko kotxe klasikoetatik, modernoak ez azken urtetako rallietakoa, baina, Subaru Impreza edo Mitsubishi Lancerra holakoa arte dauzkatzu, pasatuta Grupo B kotxetatik edo 2000 zirako rally kotxe, URC kotxetatik. Nahiko nik uste nola zago nuke, omenaldi polita, rallyen historia guztiari buruz. Eta gainera, mantentzen duna da rally hauetan, ez dena oso ohikoa izaten da aurreko bi jolas ezaukaten puntu hori, nola zago nuke, Gran Turismo puntu hori, non kotxeak erosin behar dituzun, garaje daukazu, kompetizioa jotzean parte hartzeko potentzia maksimoa daukazu, modifikatu inditzazketzu kotxeak potentzia irabazteko, gurpila hauak, suspentzio hauak, eta bar. Eta hori preparatzen jutentzea. Gero kompetitzezu normal rally batan bezala, hau da zu denboraren aurka eta CPU-ak bere denbora egite ditu. Eta asko aldatu dana, eta aipatu nuen, porque aurko baten Telegrameko taldetik aipatu nien, uste zu izala, ez? Lander eta Damian, edo gemerantzeko admin taldean, ez naiz gogoratzen dutzen, baina jolas atera zutela hau, euskeraz zegoela, 3. edizio hau ere, eta gidatzea asko aldatu da lehenengo bi jolasetatik. Lehenengo bi jolasetakoan nahi oso komplikatu egiten zitzean. Ez dakizue... Admin taldean, uste komentatu zinuela, Bai. Ez dakizue komplikatu egiten zitzeizuen lehenengo bi jolasetakoa, bakit Lander bentzazu lehenengokoan ibili zinela. Bai, komplikatu esan, da sarritzen tailerren jarri zen dugu, tailerratan, umiekaz, eta umiek zoratu ziren. Ez ziren gai lehenengo lasterketik bukatzeko ez. Bai. Lehenengoak oso inertzia mouko arraroa zeukan kotxetan, eta bizioare asko zaukazun pista nola zatorren, hori honek asko konpontzen du, gidatzea oso ezberdina da, oso satisfaktorioa da. Gogoratzen dit, pixkat ez gidatzeak, baina sentsazioan pasatzen dizuna. Overwatchek eintzun gauza hon bat izan zen, Player of the Game ura ateratzea, automatikoki ateratzen zena, eta askotan sentitzen zenun naiz eta zu erdi mailako, B mailako jokalare bat zinen, horra ateratzen zinenean jokaldi polai bat egin da, oso biztoso eta oso ondo sentitzea, ez? Nik uste lortu utela antzerako zerbait, non manejoa arkadei izaten jarraitzen du, baina oso erosoa da, eta askotan oso resultoia da. Kurba gartze dituzu oso ondo derrapatzen, eta esaten zu, oso ondo gidatzen dut. Gero jolasak nik uste asko asistitzen dizula horreatik, eta asko barkatzen du berandu frenatzea, edo azkarregi sartzea kurba batera eta bar.
baino asko gustatu zait. Esan detena, lehengo jolasetako gidatzeakin zerikusi gutxi dauka, arkade hori ondo iteu, kotxeak notatzen dira desberdina diela, bai potentzia biaura pixua hori nabaritzen da, baina ondo sentitzen da. Eta gero, aukeraz detena izan, probatzeko, baina pantalla konpartitu moduan jokatu ezakezu, 4 pertsona taraino. Beraz hori, polita izan daiteke, igual orain, landar esan zuen zela, gamer gelatan eta gidatzea errezagoen dutela, jendeak probatzeko. Eta, esan dugu ezela, Euskaraz estrenatu da, bijuda garatzaia, ustet galiziarra dala, hainbat hizkuntza, Iberar Penintsulako hainbat hizkuntza tan atraitu, espainola noski, portugues eze bai, baina aurrekoak atera zituen bezala, Euskaraz atera du, galiziarez atera du, kataloniarez atera du, ustet hortik esan zula beinatek roar, zean gemerontzean, uste pientzatzula valentziarrez ere bai. Ez dakit diferentziarik egongo dan terminologian, kataloniarrarekin, baina hori ere... Albiztigen komentan eban, da horreko jokuek be valentziaraz egote ziren, eta notan egote ondak hori bai. Eta, jolasa, ustet orain azira atera denez honen dela gutxi deskontuarekin daula, honeko gehiago eta marrekoekin, 8 euro eta piko kostatu zitzaidan. Nik uste daun bezala jolasa 8 euro oso ondo dagoela, disfrutatzeko, gainera asteroko erronkak ekarriko dituzte, taula badagon pertsona denborakin eta pikatu zaitezke baitara lagunakin eta bar. Nik jolasonei bi gauza eskatuko nizkioke bijudari, eta bat izango litzateke eduki gehiago sartzen jutea, eta demorakin jutea zirkuitu kokaleku desberdina sartzen jutea, orain batzu daude, baina nik uste historikoa gehiago sartu daitezkela. Biharrena izango litzake, eta hau saiagoa ikustetena da, modei lehioa irekitzea. Zen nik uste jolasonei moden lehiori irikitzen badiozu, eta adibidez Steam Workshopa askotan aipatzen dauna jartzen badiozu, urteak aguantatu ditzazke, seguru nago gauza pila bat ingo lutuzkela eta komunitateak. Posten azpeintzet gidatzina konpondu bada bez, eurreko bi jokuen aurkezpena oso osan, gauza pila ondo ditzen basan, baina gero zenin sufritzen ibiltzen zinela azterketetan, eta dasan bat bezarrez izeten. Ia multijokalari zen kontu apurbet hobetu badaben, zeurekoan adibidez sartxie eta hastiez, sartitutako pantailan tokiko multijokalari esan horren erreza izeten, orduan ia horrek eusatxuek azkenien atal berrizekaz hobetzen joan da. Berez, Superwooden hau ez dala irugarrena, aurretik Wooden GP, deitz esan beste jokueto esan bai, doztu beste ematen bebiltzela bilu da berak. Baina, ja, ibilbide luzetxu deko, orduan eukideu denpori gozako betzen joateko, ikesteko ez, komenidean hobetzi ez, errez, osake posteko zentzu horretan, eta bai, emon birko jako aukera bat, gamergelatan zein guk probeta. Zeben, nire alako jokuek ez, nahiko arkadik dizenien, ganera jarraipen horregaz, Gran Turismo modalitate horregaz asko guztia ez, osake probirko da, zantzari parik. Itxura txukuna, nire naizela ibiltzen, bere garaian realien, ez da gizien zen, oso klasiko batera jolaztu neban pixkat, baina naiz ibili bape, kotxetan orokorrean, badakizuen nire naizela arkade total, baina Need for Speed noizian behin hartzen dutela. Eta ez dakit, gogua sartu jatarit, zuke asalduta, así que itxura ona, biztasoa jokotzat. Bai. Bale, ondori dutzen bai. Bai, albiste motxak ditu eta gero analizira pasatzeko denbora bat. Bai, pare batia sartzeko tarte dekogun, ze, lehenengo nahiko garantzitxo da. Ubisoftek eta Metak kaleratziek iragarri da bez, kaleratze barrizek orduen, bai, nahiko talde handizetan, langile pilo bategaz. Azteko gehiemota naizen enpresiek, Kanadan kokatutako Ubisoft Halifax taldi itxie ban, 71 langile kaleratute, hauen dela azte pare bat ezagutu gendun. Berez, hemen polemiki egonda, ze, Halifaxekoak gaiun mugikortarako bideojokuek sortzera bideratu duki bien euren taldie. Eta berez, benduen sindikatu eratzeko erabakizea hartu bien. Karo, orduen, ia horrei lotute egondan
taldi iztiko erabakize, edo besterik barik, gaiun mugikortara joku honek ezpilako saltzen. Ez dakigu oso ondo, horregongo dire beste, mugimendu batzuk ikusko dugu datosun egunetan, baina ia Ubisoftekoak zer erabaki dabe. Eta ganera egunotan, bai, Estokolmoko taldi Ubisoftekoa zein Massive Entertainmenten, 55 langile kaleratu da bezala jakinarazi dabe Games Industry agerkaritzik. Printzipioz kaleratzik ez deki ezer ikusirik lortu da betzen emaitzekaz, Massifekoak oso talde handize dizela kontuten hartu behar dire, Star Warseko joku eitzen egon ziren, The Divisionen hartu da dune beba dire, justo The Divisioneko zuzendarizek esan dabela alde itzen dabela, honen arire. Orduen, ia zer nolako ondoriza dakarzen honek, ze berez, The Division 3 dabiz lanien, amat urtetatik, bigarrenak zerbitzu erako joku izen da, eguneratze eta gaurkotzen nahiko jaso dezu azken urtiotan, orduan ian zelan eragitzen dutxon erabaki honek. Gero bestalde, Ubisoft Abu Dhabi taldetik be hainbat garatzaile kaleratu dizela aipatu izin dagunotan, hau berez abenduko edo azaroko kaleratzik ziren, baina oin dire publiko, osak Ubisoft topera da bezentzu horretan, entzun dugun egaitzik gure Telegram taldien be, etorkizunera begire ondio jente gehiago kaleratzi aurre ikusten da, edo espero da, osak segurenik entzungo dugu zelako albiste gehiago 2008 zier. Eta bestalde, meta dekogu Facebooken, ez? Eta bestain baten, WhatsAppen da bestain baten taldie. Eta honek, Armature Studio, Sansaru Games eta Tuxed Pixel estudioak itxi deuz. Berez dizela, enpresaren errealitate virtualerako arloan lan etzen da bezan langileek. Sansaru adibidez 2020 garren urtien bere ganatu bien, beste bizek 2008 bizen. Orduen nahiko estudioak barrizek izan dire orokorrien. Baina, tamalgarrizen da, seguruenik, Batman Arkham Shadow arrakastatxu ez, arduratu ziren Camouflage estudiokoak be, kaleratxik ikusi da bezala. Ganera, Arkham Shadow jarraipena egon ziren garatzen, eta hau bertan bera geratu dela emoten deu. Zetako, metakoak ja erratete virtuali ebe alboratzen doazela moten deu, metabertsoa be alboratu bien bere gara izen, eta oin, zelanez, adimen artifizialera begire jarri dire. Orduen, zentzuretan be seguruenik ikusko dugu kaleratxe egitzago. Baina, Ubisoftena nik uste azkenengo irratzaio askotan gure entzuleak entzungo zutela, Ubisoft alako oso itxura txarran dabiela, eta kaleratzeak naiz eta tristeak izan ez dira harritzekoak gertatzea, eta nena jarraituko dutela, ematen esan duzun bezala aipatu duten ez. Bestaldetik metarena, leheno aipatu duen Amazonen antzekoa. Diru izugarri dauken enpresa bat, sartzen dena mundu honetan zerbait egiteko, hasiera batetan metaversoaren historiarekin, pikutara juntzan, gero errealitate virtualekin, naiz eta nik uste MetaQuest beta horrekoan neko exitua izan dutenez jolasak horretarako ondo edo nahiko ez diote eman, eta orain, puztenarien burbuja horretan, adimen artifizialaren burbuja horretan parte hartzea nahiko dute, jada metak aspalditik dabil hor, baina orain are gehiago potentziatzea nahiko dute. Naiz eta horre bere arazoak egon dian, eta kaleratzeak egon dian. Baina hori ez da erratzen honetako gaia. Eta nik uste pena bat, kaleratze pila gaude, beti izaten duguna, ez? Gustatuko litzake jakitea kaleratze horitatik zenbateko portzentaiak lortzen duen lana eremu berdinean epe razonable batean. Eta zenbait benetan juten dian kalera eta agian beste zerbaitetara dedikatu berdiala. Nik uste datu hori importante izango litzakela. Ez du gutxiago egiten, pertsonatek lana galtzea eta lan berri bat bilasi beharra izatea. Baina horrek ere emango liguke industriaren, bideojokoen industria orokorraren osasuna erabatera zan bada daiteke, zen nolakoa da. Horren inguruen informazioan eba desu baritz, gainbera ontzidan dukezu artikulu txuet, artikulu luze txuet, horren inguruen patuteko gauzak. Baina bai, ez da erabaki samurra izeten, eta ganera metana, azken ginen nahi da bena hitzen dabiz, oin erratate virtuala, oin beste goza bat, urrengoan etorkizunien beste zozer urtengo da, beste burbuiaren bat hasiko da, eta horren inguruen eurek pusten ibiliko dira. Baina bai hori da galdereik handizen azkenien, MetaQuestena, oin hartien nahiko inbertidea horretan, hainbat modelo barri ikusi duguz, horren joku esklusiboak estrenetan ibildire, adibidez, Batman Arkham Shadow horrelakoa izen da. Baina, klaro, ja estudioak alboratzen da bezan momentuen eta euren
gaiuek jokuri bari geratzen da esan momentuen. Ez ditzela bakarrik onak horregaitzik, beste ezaugarri batzuek ez, presizoa, nahiko desentiek dizela. Baina, ez dakit zein izango neuren asmoa epe luzera begira. Eta era beste faktoreat ez dauna aipatu, baina ikusi harkoak kaleratze hauetatik zenbat daude lotuta adimen artifizialak ordezkatzeak pertsona horiek. Garapene. Horire ekuazioan parte hartzen dut. Bai, zelantzari parik. Eta, bueno, analizi salto horretik, labur-labur aipatzi harren, alde batetik, Peter Molyneux sortzaileek bere bideojoku barri zen kaleratze dati zehaztu da bela, Masters of Albion apirilen 22 estreneko da. Aspaldi iragarritze egon zan bideojoku da, eta, bueno, negaz apurret buelte gura da da God Game estilora, Black and White eta alako, bere Molyneuxen jokuen estilora, helburu izango da purbet kudeatzie, gure herrizek idatzie, biztanlie kontroletie, baina horrez gaina antzadanez, borrokak eta torrein defentzie be sartuko deuz. Osak, ez teko horren itxura txarra bez, baina, bueno, karatxai ezagotute ikusin berko dugu eslan datorren. Eta bestalde, Nintendo bebili da bere Nintendo Classic zerbitzue elikatzen, egunotan hainbat bideojoku barri ikusi duguz, barri zena Fire Emblem Path of Radiance, baina beste hainbat be etorri dire, Wario Gas, Wario World ikusi gendun, Rayman B, The Great Escape, Tonic Travel, orduan, expansion pack arpidetzie elikatzen eta berazten jarraitzen da bela moten dugu, osak, etorkizunera begire be jarraitxuen berko da. Azkenien, horrein bierra honegaitxik eta Nintendok jokuek atara bidez. Oso ondo. Eta oin, Lander, analizi hori, beste astetan itxoin duguna. Perfecto, ni gaitxik aurrera goaz horregaz. Hori da, analizik eta. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Berez, hau izan analiziz euki gendune prest urtarrileko lehengo saio hartan, gabonetan jokatu gendu zen jokuen ingurure. Baina, azkenin horratzen geratu zen, bueltaka, eta, egitze da, egunotan beharraitzu dutela, apuro gizak jolasten. Baina, aspalditzik probena izan dodan joko horietakoana. Ikizuen ez, Metroidvania jokuen artien ibiltzen az normalian, Metroid Prime lau probatu nahian eginaz, baina, Silksong bukatu dut, beste hainbat jokueko desortik, baina Nine Souls be aspalditzik probatu gure izan duten joku horietako da. Humble Choice baten egon zala oindala joete bat edo bi, eta buruz hartu nintzen erostera, eta ordu luze batzuk eskaini izan dutzetez, Red Candle Games Taiwan darran bideojokueri. Igez estrenean berez, oindala 2008 lauen, igez dinot, baina 2008 lauen estren esan, abentura hau apurruet probeta aukinean eurretik, ze demo luzetxuet eskaini bien. Saioan bertan be aipatute dugu bai demoa, bai Ibai Oiangurenek euskaratzeko lana. Ze demoa berez euskaraz jolasteko aukeri euku gendun. Jokueri jain bat ordu sartun dutzetez, osorik pase arte, uste dut, lortu bierne ban, dana lortute dekotela, 30 bat orduko partidin hostien, orduen apurreta aurkeztuko dutxuetez, zertaz doan jokue da zer topeko dugun bertan. Bidimentzinoko eskuz marraztutako aventura honek, akzinoa eta plataformak batzen deuz. Katu itxurako G protagonistan bilakatuko gara. Ze ize bizitzie galdu hostien, gizakizin errezka baten hasiko dugu aventurie, hainbat urtez. Logon ondoren, sekretu ilunek argitzeko helburu egaz. Helburu nagusiz de berez, bederatzi sol maltxurrek akabatzi izango da, lako etxai nagusi funtzinoak beteko da bezenak, mapan sakaban zute topeko duguz. Eta horretarako, New Kunlun izeneko hiri erraldoi bet, hiri kakotxartien, komatxo hartien dinot, zeharkatu biherko dugu. Hasik eran historizoan nahiko lineala da, naiz eta Metroidvania bat izan, baina gero pizkanaka mundu ezabaltzen eta aukerak edatzen joango dire. Irize bera galdut eta bizitik barik dau, baina epatu da moduen sekretu ilun nahikotxu gortan deuz. Eta berez, gune handi desberrinetan banatute dau, bakotxa bere girotzi egaz. Girotzin arire, karatzaiek aipatzen dabe, taopunk estiloa sortu dabela. Dala purbet ez, Taiwan da Txinako mitologi, kondairak eta bar hartunde, eta gero cyberpunk estilo futurista hori batunde, eratu dabe neuren estilo propioa. Garatzaietara buelteta, nahiko bereziz edizela aipatu berra, berez Red Candle Games beldurrezko jokuetan da aditue,
Oindala urte batzuk, bi joku nahiko ezagun estrene bi esan, alde batetik Devotion eta bestetik Detention, dizela justo Taiwanen historian eta, Txinaga zeukida bezan, eskora berakaz, girotute dauzen bi joku oso berezi, nahiko nitxoskoak, baina arrakasta nahiko lortu bienak. Orduen, nabarmentzeko da, zelako saltoa emon da ben Nine Soulsekin, girotzez guzti aldatute, jokagarritasunez guztiz aldatute, bai alan dabe elementu horrek be, beldurrezko elementu horrek be, mantentzen dizela aipatu biharra dau. Esplorazioak pizu oso handizedeko, Nine Soulsen, baina borrokak dire nagusi. Sekiron, From Softwareen Sekirogaz antzan dizedekien duelo buizkorretan parte hartuko dugu. Oinarrizko kolpi deko alde batetik, alako 3 kolpeko oinarrizko eraso bat edo kombo bat deko. Eta gero hortaz aparte, jik abilezi berezi desberdinek uko deuz. Parrizek, desbideratxiek eta kontraerasoak dire garrantzitsuenak. Ze hor, batezpe bizi aldetik, mekanika berezi bat sartu dabe. Parri edo desbideratze hori, etxaizen kolpiek elditzu eskero, baina ez une egoki zen, ez dugu benetako minik jasoko, baina barne zaurize jasoko dugu. Bizitza barra berdidana, gorriz jartzen joango da. Modu honetara ezin gara hil, naiz eta parri perfektuek ezingo gara hil, baina bizitza barra hori azkenien usten joango da, ezta? Besterik barik. Alan dabe, parri perfektuekaz, une egoki zen entzen dugu zen desbideratze honekaz, barne zauri horrek berreskuratzeko edo osatzeko, sendatzeko aukeri dekogu. Orduen, zelanez, joku honetan pasatzen moduen, borrokak dantza baten bilakatzen dire, depora guzti iriko gara, Parrizek erabiltzen horretan ardazten, horretan oinarritzen, aldi berien eraso etxeko momentu izango dabe bai, ezkizin birko dugu etxaizen mugimenduek, zer eraso egiten da bezan, azkenien, duelu perfektoak eitzeko, egin batien. Nahiko errezada hiltzie, badeko guz, sendatzeko beste bideo batzuk bai, baina horregaz nahiko adi ibili birko gara. Baina horretaz aparte beste, bigarren mekanika garrantzitsu bat dau dueluetan, talisman erabileriena. Talismanak etxaizetan itxasteko aukeri dekogu, botoi batera bilitze, horredi jarriko dutxagu talismana eta lehertu ingo dugu, ikaragarrezko minein je, baina hau be ondo kontroletan ikesi birko dugu. Segaitzik, talismanak aktibetarakoan geliegon birko gara segundo pare batez, gero hori zuaitzen abilizizegaz hobetxe joango gara, gauza barrizet desblokiko dugu, baina zikera baten horan izango da. Orduen, kasu horretan be ikesin birko dugu, etxaizek erasotzeko zen momentu dan aproposena, noiz algaren gelditzu estanda itzeko, eta horregaz be jokatzen ikesi birko dugu. Orduen, dinotena, azkenien gatazka honek dantza batzu dire, eta dantza bakoitza ikesitze, holan garaie urteko gara. Egiz da, lehenengo borrokak nahiko gogorak iruditzu batezela orokorrien, borrokak zein plataforma atalak zerbaitzen utxuni edekiela iruditzu dute, pizkat astunek eta dana, baina egiz da, jokuen mekanika eta mugimendu barrizek egiten doala pizkanaka, igual adibidez, arizoak eraso gorri batzuk egiten da bez, eta horrek aire bidezko parrizegaz bakarrik geltxo duguz, pizkanaka fresko mantetzen dabil, eta beste gauza desberdinek egiten doaz. Eta orduen, hor dazten daia jokue benetan zabaltzen, bere gaitasun eta bere zaugarritanak erakusten, eta hor benetan gati batu duzte. Horretaz gain, aipatu behar da, zelan historizo eta girotze oso berezizedeko zen. Egize da, Metroidvania aldetik oso lineala, igual, ez teko horren beste berezitzasun, kokaleku bakoitzak bere mundu itxi moduen funtzionetan dabela pentseleike, joango gara Souls buruzagi baten bile, bere area edo gune horretan sartuko gara, eta gehienetan ez dugu bien bierko beste zebez, ez dugu kanpoko gunerik esplore bierko beste abilezi barrizen bile, sol hori gainditzeko. Bertan dagoenagaz, bide hori lortzeko moduen egongo gara. Ezkenien, Metroidvanian grazizia hori da, ezta? Mundu zabal eta labirintikoak ikutzen da bezala, nun igual gune batera heltzeko hainbat sarrera eta irtera dauzen, sarritzen atzera daurre abilko gara, backtracking hori eitzen, objektuek eta abilizizek lortzen, dana esplore alizeteko. Nine Souls hori baino simpli hau da, alde batetik eskartzen dela, sinpletasun hori, dapuru eta aldentzi beste joku gaitzik, baina penio da mondozte, nahiko simple geratzen da,
eta batzuten, gune hori esploretako beste bide batzun gogoz gelditze zara, ez? Baina, esaten ibigina zen moduen, kirotxiek berak da benetan arrapedo estenak, oso kidoi sakona deko, New Kunlun irize esploretan gabizela, gauze pilo atopeko duguz, bai, pertsona izek asizkitaldi luziek, igual esaleike, linealtasun hori aprobetze da bela kidoizin sakontzeko, ez? Historizoa bera erakusteko, dokumentuek fitxategizek aurkezteko nun historizoa bera aurkezten doan, bai mundu honetakoa, bai topeko dugu zen beste sekretu batzuna. Baina batez be, violentzia aldetik zelan, arritxu dozten beha aipatzeko da. Egize da itxura batez, nahiko joku zote esango alaize, baina koloretsue, polizia dela, protagonistako lako katu antropomorfikoa dire, nahiko politxe gorokorrien, baina gero konturatxe zara, asita pratiko kisegi zen, joku oso violento dela. Etxaipilo bat hiltzerakoan momentu odoltsu ikusko duguz, beste bilurrezko momenturen bat edo beste biziko dugu nahiko potentia. Eta orduen horregaz kontu zibili bergara bat ez be, adin txikiko jenti erakarrena dugu momentuen. Baina aldi berien uste dut historizoa bera gora ipatzeko edo indartzeko balize da bela violentzi horrek, ezta? Testu inguru bizita bena solarian honek, katu honek oso gogorra da, atzetik datorren historizoa benetan laza da, eta orduen violentzi honek horreri balizioa moteko balizio da bela iruditzen jate orokorrien. Igual ez da izen, espero izan duten joku orokorrien, Nine Souls, baina lan dabe benetan kopendatzen dute, gauza asko oso ondo etzen deuz, borrokak oso askarra dira, oso dinamikoak, asko hobetzen doaz, batez be, amaierako etxain nagusi zen kontrako borroki azken urtitan jolastu duten honetarikoa iruditzi izan jate. Baina gazte geuza edo akats asko deko zela pentseta hot. Alan dabe, bainote, benetan gomendatzen duten joku da, Metroidvania saldien txat edo aksinozko jokuen saldien txat oso aproposa izango dela iruditzi jate. Eta mundu horretan sakontzen jarraitzeko gogoak hasitxe duzte. Nine Soulsen unibertsoa ikaragartzea dela moten deu. Ibil dire beste gauzatxu batzuk ataten komiksik dauz, olako nabigatzaile bidezko misterio historio bat ibil dire zabaltzen egunotan garatzaileek. Orduen emoten dugu horregaz jarraitzeko asmoa dekela, bentsat mundu hau edatzen jarraitzeko gogorrek badekizela, osak espero etorkizunien Nine Souls gizau ikustie, beste modu batera badan, Eta hori, alako retro Metroidvanian parritzaien saliek asko eskertuko da ben joku izango dala orokorrien, Lander, komentatu ezu parri eitea mekanika prinsipaletako bat dela, izan daiteke Sekiro ez nahi zibili, baina entzun duan ez parre egitea eta ondo jakiten egitea bai ala bai behar dela jolasa pasatu alizateko? Bai, nik uste baietz, Sekiro aipatu bat ez, inspirazio iturri moduen, eta nik uste dut argita garbi hortik joda bela batez be borrokan erritmoari dagokizunez. Eta bai, ikesin behar bai erabiltzen, batez be azkenengo borroka saienetan. Baina aldi berien da exigentie eta horren besterako. Esan duten moduen, barne zaurizen mekanika horregaz gelditzen basabizen, erasoak gelditzen basabizen, naiz eta zizen momentua proposenien, biziri jarraitzeko dozun, eta gero bizitzi berreskuratzeko aukeri emoten dotzuen, nik uste dut hori nahiko ondo horrekatzen da bela, eta naiz ez izen munduko aditurik handizena, ez izen trebiena, garaitzeko, borroka gainditzeko aukera hori eukitzen jarraitzen duzu. Ez dakitz beste kalderen badiko zuen edo ez, baina hori, ustot, demoa esabatu biela, alan dabe joku oso merke topeleike, bai Humble Bundle, bai beste saltoki batzuten. Orduen, aprutaldentzeko horren beste Metroidvania zabaletatik, Season eki dugu, Prince of Persia Lost Crown, Blasphemous Bisek, lako joku nahiko potentik eki duguz, hau beste modu batera bideratute da bela iruditzeate, orduen, horretan jarraitzeko asmogadeko zen, baina buelta bat emon da, benetan, emon aukeratxu bet, sari arrepentituko, sari mutuko. Kontutan eukitzeko, eskerrik asko. Txukuna analizia, eta jokua be, txukuna ni badakizue, Metroidvaniekin nire movida dauzkat, eta igual egunen batian jolastuko dut. Lander, demoa baietz baino jolasare euskaraz jokatu betek jolas osoa diot.
Ez, demoa bakarrik euskeratu zan, da demoa galdu daia, oza, que momentuz, behintzet, ez teko euskera eskolazteko biderik. Ondo. Nik uste dut oin baietz, ez da, ja, arazo teknikoan hostien agurre moteko ordu editziala, irratsaioan indot analizitxue, berez asmoa badekotu bai artikulua, ez, webgunien artikulutxue argitaratzeko, bertan irakurtzeko aukeriko duzue. Baina, buelteko gara guzagaizagoa zatorren hastian, eta ia dana ondo doan bitxartien. Osa, eskerrik asko, eta hori zen, urrengo batera arte. Hori da. Eta bitxartean badakizue oso Games Done Quick batzuk ikusteko aukera izango duzue, eta datorren astera arte. Hori da. Venga, zuek. Agur.